Guztia laino gabeko zeruan argi datorre eguzkia. Zure bidean zuzara, kapitain eta pilotu, bizitza opari bat da, eta bidaiaz gozatu, atzean utzi ondoren, turbulentzia guztia laino gabeko zeruan argi datorre eguzkia. Ez dakit zer gertatu zen, Pots. Gailu magikoarekin jolasean hasi nintzen, ate magikoa zabaldu zen, eta pozik eta motibatuta nengoenez, barrura sartzea erabaki nuen. Aia, malotz! Eta orain ez dakit zer egin, eta ez dakit non nagoen. Nereak zer egiten du horrelakoetan ate magikoa berri zabaltzeko. Ez dakit galdetuko diot. Ez, nereari ez galdetu. Ate magikoarekin jolasten ibil naizela enteratzen bada, zigortu ingo nau. Eta zutaz galdetzen badit zer esango diot. Ez dakit, asmatu zerbait. Ai, lotz, uste du badatorrela, zer esango diot. Burura etortzen zaizu lehenengo gauza, ez dakit, asmatu zerbait. Eta nire gatik ez arduratu, Nik ikusiko dut zela huertatu etxera. Ai, lotz, eskegi egin behar dut, badator. Ados, lasai, Pots. Eta ez esan ezer nereari, mesedez, Ez diot ez zer esango, agur! Guztia erosi duzu ez da, Nerea? Baiet, izaskun etzaidala ez derraztu lasai goneska. Hobe duzu, nik osinatu behar dut eta. Kaixo, Pots. Zertan ari zara? Ez, hemen oso ondo, lasai, Nerea hemen sofan, normal, estandard. Bale. Bueno, gaur afari berezia prestatuko dugu. Aspaldi ez garela Bostok elkartu eta badagara ja. Bostok? Bai, Pots, Bostok. Entxalada lehenengo eta jo asko ondoren. Abisatuko dituzu Lotx eta Xabizan? Nire kontu izaskon. Bide batez, Lotx ikusi duzu ez dut egun osoan ikusi. Burura etortzen zaizu lehenengo gauza, ez dakit, asmatu zerbait. Txerriei bazkaria ematera joan da ikuilura. Ze txerri, baina guk ez daukagu txerririk ez da ikuilurik, Pots? Baina alegiazko ikuiluak eta txerriak badakizu Lotx nolakoa den. Tira ba, ez aiozu lehen baino lehen agertzeko, Venga, gu afaria prestatzera guaz. Ados. Nerea, etxe honetan geroz eta gauza arraroagoa gertatzen dira. Benke, izaskun. Ui, eta pinpon pilota hauek? Ai, ama Nerea barkatu, poltsaz nahaztu naiz. Nire azken erronka egiteko erabili dituen pinpon pilota dira. Aste honetan ere erronkan aritu zara? Noski, erronkanan, izaskunan. Ikusi nahi duzu? Bai. Abante. Kaixo maiteak, buelta naiz nire super erronkekin. Gaurko honetan, bi pinpon pelota ekarri ditut. Zertarako diren ikusi nahi? Etorri nirekin. Erronkanan! Izaskunan! Prest eta txukun daude gure gaurko lehiakideak nire eskuinaldean talde naranjako kidea! Gogotsu datoz! Eta nire eskerraldean talde urdineko kidea! Hauek ere gogotsu datoz baietarat? Bai. Aizue presa dute gaurko erronka egiteko? Bai. Beno, gaurko erronka nahiko simplea da, baina badu bere zailtasuna. Parean jarri ditudan edaluntziak urez bete ditugu goraino eta zuen erronka izango da pinpon pelota alik eta urrunen garraiatzea. Eta galdera da, nola garraiatuko ditugu pinpon pelota, garaz galdetu.
eta nola garraiatuko ditugu pinpon pelotak. Oso galdera ona, Aratz. Pinpon pelotak putz eginez garraiatu beharko dituzue. Eta urrunen garraiatzen duen taldeak irabaziko du. 3, 2, 1, denbora! Aupa zuek, guazen! Oso ondo! Maialen, ze moduz, Maialen! Bueno, ez ainondo, Maialen. Zainera izan da, pilota jausiten zala eta hasieratik hasi behar ginela. Hogeita mar segundo gelditzen dira! Niretza zaiena izan da, ura eroik ez dala eta orduan pelotatzen pasatzen. Nora! Ai, talde ordinari pelota erori zaio, hasieratik hasi beharko dira. Joe, beti pelota erori egite zitzaidan. Baina, Valentin, ze modu zari zari! Ondo, zure txanda, Valentin, zure txanda! Aia, hemen pilota! Trukoa putz gora egitea zen. 2, 3, 2, 1, denbora! Burutu dugu erronketa ikus dezagun, ze taldek irabazi duen. Talde naranjak 3. edalontziraino garraiatu du pilota. Eta talde urdinak 4. edalontziraino, beraz, zorionak, talde urdinak garaie! Oso ondo, Arat, oparitxo badaukat zuentzat irabazleak izateagatik. Oso opari polita. Makusiko frisbia zuentzat! Gustuko duzue? Bai, Aizu eta Maialen ze gertatu da, zaila izan da erronka. bai. Pixka bat zaila zen, ez da? Aizu balasai, frisbiak guztion artean partekatzeko, talde naranjarekin ere partekatu, Aratz, guztion artean jolasteko, bale? Bai. Seguro, Aratz? Bai. Oso ondo, Aizu eta ez aztu, parte hartzea da, garrantzitsuena. Urrengo zaior arte, agur lagunak! Nerean eska, oliba guztia jaten badituzu ondoren ez duzu afalduko. Bueno, izaz, gauza beraz atizut zuri, pate osoa janduzula. Ai, Nerea, ikaragarri gozoa dago, ezu pasa gatza. Gatza. Izaz, uste dut nerosketutako poltsetan utzi dugula, Zoaz bila. Nerea, gaur oso despistatuta zabiltza. Bai, lo gutxi egin dut, Izaz. Ja. Pots, nun da lotx? Lotx, txerriekin, esan dizut Nerea. Tira, gaur zuk bakarrek lagundu beharko diazu. Supermerkatuan gatza erostea ahaztu zait. Eta gatza lortu behar dugu Izaskun konturatu horretik. Supermerkatuan dena erosi dudala esan diot, eta gatza ahaztu zaidala konturatzen bada nirekin haserretuko da, sekulako genio txarra dauka. Eta bakarri joan behar dut Nerea. Bueno, abizatu lotx, baina azkar. Ez ezin gara bere zain egon, hau larrialdi bat da. Basegi, Pots! Gatza erosita badator Nerea. Eskerrik asko! Buah! Iepa! Oi. Nora bidali da Nereak. Gatza ez alda supermerkatuan erostena da? Ze polita. Kaixo, galdutan zaude. Galduta, bai. Laguna gatz bila bidali nau eta pentsatzen nuen supermerkatu batean aterako nintzela, baina biztan da ezetz. Bueno, supermerkatuetan gatza dago, baina ona, gatzaran etorri zara eta hemen gatzaiko izten dugu. Baina gatza ez da zuaitzetatik ateratzen, Zuaitzetatik, tira, etorri nirekin gauzatxo batzuk azalduko dizkizuteta. Gatzaga bat gatza lortzen den leku bat da. Horretarako, urgazia lurruntzen uzten da bertan eta ura lurrundutakoan, txak! Gatza egiteko lehen urratsa, larraina urgatziz betetzea da. Behatz potoloa estali arte gutxi gora bera. Eta aze pisua duen ura garraiatzeko saskiak, ene! Ondoren arrabola hartu eta borobilak egiten dira larrainaren gainean gatza bertan itxatzita ez geratzeko. Azkenik, eta 2-3 egun pasa ostean gatza batu eta saskiratu egiten da. Eta orduan prestugu gatza gure elikagai gustukoenen zaporea biziagotzeko. Gatzik gabeko janaria, dontzari gabeko erromeria.
Beno, Potts, nik uste honekin nahiko izango duzuela afaria prestatzeko. Bai, ziur baiet, Kristina, eskerrik asko zure laguntzagatik, Eta beste batian etorri lotzekin, mesedez. Bai, etorriko gara, bai, agur. Agur, Kristina. Agur. Le. Teke. Misioa lortuta! Nerea ezak esatuko, garaiz nabil gainera. Ai, ama. Ate magikoa zabaldu da. Bueno, honekin nahiko izate espero dute. Mierda! Lortu duzu gatza, Potts? Bai, beno, nire arazo txiki bat izan dut, baina lasei orain konpontuko dut. Momentu bat. Ale, afaltzera! Ze itxura ederra den guztiak, Noski, nik prestatu dut. Hemen txegatza! Ekarri. Honegin! Berdin. Aizu, non dago lotx? Txerriak nerea esan dizut. Bueno, nahikoa da, Potts, ez ditugula txerririk etxean. Esango diazu behingoz non dagoen lotx. Aizue, entxalada honek zapore gazia baino zapore gozoa dauka. Zapore gozoa dauka. Potts, erantzun. Potts, gatza beharren azukre ekarri duzu. Potts! Nahikoa da! Lotx ate magikoarekin jolasean hasi zen eta barruan harrapatuta geratu da. Eta ez dakit non dagoen eta ez dakit nola itzuli. Hala, esan dut. Eta bai, azukrea ekarri dut gatzaren ordez. Ez dakila nola itzuli etxera? Akabo nire afari goxoa. Eder egin dugu, konponbide bilanoa segituan. Nerea, igual lagundu egingo dizut, bale? Tira, badirudi gaur nik agurtuko dudala saioa, eskerrik asko gaur ere gurekin izateagatik, aurrerantzean badirudi nahikotxo abentura biziko ditugula gure etxean, ea nola lortzen dugun lotx etxera itzultzea. Bi bitartean ezaztu, izan bihurri eta eutsi goiari! Lotxekate magikoarekin, ez zuen izan konturek. Ta orain bakarrik dago denboran harrapaturik. Bata denbora bururik gabe, atean barna joan dela. Uste baitzuen horrelaten alasai egin zezakela. Naiza pentsatu ez dut inoren beharrik. Gero norregoten da, gustura bakarrik. Zulo beltzaten egon ezkero, ez ere zari begira. Segundu baten ditak soinuak minutu bihurtzen dira. Berriz gugana datorrenean, noiz baititzuli alba da. Bera postuko dela demagun gu behintzat postuko gara. La